Gestua zehatza eta indartsua izan behar da. Andoni Etxenik entzat etengabe errepikatzen da. Badu 3 urte, 25 urteko senpertarunek munduak urritzen duela golflari profesional gisa. Ateak Donibane Loitzuneko Santakoko elkartean ideki zitzaizkion, golfa tikitan aitatxirekin deskubritu eta gero. Berarekin hasi nuen oporretan pixkat eta berak eman zidan golfaren gustua eta hola hasi nuen hemen Zuraiden eta 9 edo 10 urtetan hemen etorri nintzen Santakora entrenatzera eta hemen hasi nintzen txapelketekin. Emaitza onak lortu eta Andonik bere maila estatu batuetan hobetzeko aukera izan zuen 5 urtez. Hor, 164 hemendik. Distantziak ongi ikertu, tresna egokiena hautatzeko, golfean indar nagusiena buruan izaiten da. Ez da oso mingarria gorputzarentzat, beraz asko errepikatzen aldugu eta gero egia konzentrazioa dela oso luzea. 4 edo 5 orduz ari gira eta ere berdugu presizioa detaile batzuen gainan ari gira eta horrek du egiten bukaeran, astearen bukaeran kolpe batez irabazten duzula edo galtzen. Jaz Andonik Europako 2. mailara igotzea lortu zuen, txapelketa hortan maiatzean berriz sartuko da. Entxatuko naiz oberena egitea eta lehen maila igotzen albalin naiz bikain eta bestela 2. mailean nire sailkapena hobetzea. Ego Afrikan eta Indian jokatu ondoren jaz, txapelketa gehienak Europan ukanen ditu aurten Andonik, golfaren munduan bere ziloa egiteko motibatua.